Gizarte eztabaidan, komunikabideetan eta esparru akademikoan, askotan sinplifikazio handia egiten da enpresa publikoen eta pribatuen eraginkortasunaren konparazioan. Herritarren ustez, enpresa pribatuek malgutasun, pizgarri eta motibazio handiagoa dute ondasunak eta zerbitzuak ekoizteko, baina hori partzialki baino ez da egia, enpresa pribatuetan, pizgarri nagusia enpresaburuari edo jabeei dagokie. Beraiek dira mozkin eta galeretan erabat inplikatuta daudenak. Hala ere, enpresa hasten den heinean, autonomoak duen pizgarri handia pizkanaka arintzen da. Soldatapeko langile gehiago sartzen direnean eta jabetza dibertsifikatzen denean. Mikroenpresetan, enpresaburuaren motibazioa mantentzen bada ere, soldatapeko langileek ez dute beti parte hartzen motibazio horretan. Enpresa handietan, berriz, exekutibo arduraduna sarritan ez da jabea, edo ez du kontrol akziodun handirik. Eta bere pizgarriak enpresa publiko bateko arduradunaren antzekoak izan daitezke. Oro har, enpresa mota guztiek, tamaina handitzen duten heinean, burokratizatzeko joera dute, baina normalean, eskala ekonomiek burokrazia hori konpentsatzen dute. Azken batean, enpresa pribatuen eta publikoen arteko bereizgarriak malgutasuna. Errealitatearekiko hurbiltasuna edo pizgarri ekonomikoa, enpresa handien kasuan pizkanaka arintzen dira. Horregatik, eztabaida publikoa eta akademikoa enpresa publiko eta pribatuen arteko aldeak eta abantailak aztertzerakoan dimentsio faktorea kontuan hartzea funtsezkoa da laburbilduz. Enpresa publiko eta pribatuen arteko eztabaida ez da beti printzipioetan soilik planteatzen. Enpresa handien testuinguruan. Dimentsioa eta jabetza egitura bezalako faktore praktikoek motibazio eta eraginkortasunean duten eragina funtsezkoa da ulertzeko.